Hezkuntza laguntzako espezialistak. Bideo hontan, deialdiko bigarren eranskina azalduko dugu. Hezkuntza laguntzako espezialistai dagokien oinarri espezifikon atala. Batetik, lanpostun zerrenda azalduko dugu lehenengo, bai? Hezkuntza laguntzako espezialistantzako, 476 lanpostu eskainiko die meritu lehiaketa hontan, bai? Eta 476 lanpostu hauek banatzen die bi ataletan. Batetik, hizkuntza eskakizunik gabeko edo perfil gabeko lanpostuk, eta bestetik, HLA edo goragokoa behar den lanpostu, bai? Lanpostu perfildunek. Bi atal hauek aldi beren, beste bi multzotan banatzen die, bai? Batetik ditugu txanda librekok, eta bestetik desgaitasune duten langileentzako gordetako lanpostuk. Perfili gabe, txanda libren 59 lanpostu aterako die. Eta perfili gabe desgaitasuna duten pertsonantzako 4 lanpostu. Lanpostu perfildunek izango die txanda libren 383. Eta perfildun lanpostuk desgaitasuna dituzten pertsonantzako gordetakok 30. Meritu lehiaketa hontan, gehienez pertsona bakoitzek 100 puntu lortuko ditu. Eta 100 puntu hauek banatzen die bi ataletan. Batetik, esperientzia atala, 60 puntu lor daitezkela, eta bestetik, bestelako atala. Guk izen hori jarri diogu, bai? Atal hortan, gehienez 40 puntu lortuko genituzke. Oain azalduko ditugun meritu guzti hau edenak, eskabide epea bukatzen den eguneako lortuta izan beharko ditugun. Adibidez, ikastaro bat iten nahi balin manaiz, eta demagun, martxoan 20 bukatzen den ere ikastaroa, eta eskabide epea azkeneko gune da otsaien 15. Ikastaro honek ez luke balioko. Otsaien 15 baino berandugo bukauko detelako, bale? Otsaien 15 arte dituten merezimenduk hartuko zaizkit kontutan. Eta esan bezala, gehienez 100 puntu lortuko ditugu prozesu hontan, eta gure puntuazio totala edo kalifikazioa izango da merezimendutakoa atal bakoitzen lortu dugun puntuazion batura. Hemen hezkuntza laguntzako espezialisten taula, bai? Kolektibo honen kasun, azken 25 urtek hartuko die kontutan. Adibidez, 25 urte lan jarraien indona, 25 urte horiek segidan kontatuko zaizkio. Baina, inbalin baditut lana lehenengo 5, gero 10, gero beste 5, bai? Ikenda dena metau. Azken 25 urtek hartuko die kontutan. Oain dala 30 urte innun lan esperientzik, ez die kontutan hartuko, bale? Bueno, esan bezala, gehienez, 100 puntu lortuko ditugu prozesu hontan. Eta aipatu duen bezala, 100 puntu hauek bareantzen die bi ataletan. Esperientzia eta bestelakoak. Esperientzien barrun ikusiko duzue bi atal ditugula, bai? Esperientzia orokorra eta esperientzia espezifikoa. Aurrego ikusiko duzuen bezala, bi bereizketa honen bitartez, nahi izan dana, administrazio hezkuntza saile, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza saileko ikastetxe publikotan gauden langilei, bai, bi aldiz bezala saritzen zaigu lan esperientzia. Oain azalduko dut. Esan deuna, lehenengo daukegu esperientzia orokorra, eta hau banatzen da bi ataletan. Batetik daukegu, edozein administrazio publikotan egindako lana, beti hezkuntza laguntzako espezialista modun, bale? Eta atal hontan lortuko ditugu gehienez 10 puntu. Eta honekin batea daukeu titulartasun pribatuko ikastetxetan lortutako esperientzie. Honekin gehienez 5 puntu, bai? Bietan maksimoa lortuko banu, hau da, edozein administrazio publikotan balin baditut 10 puntu, eta titulartasun pribatuko ikastetxetan balin baditut 5 puntu, ez zaizkit 15 puntu kontutan hartuko, bai? Orokorrak dion bezala, 10 puntu bakarrik hartuko zaizkit kontutan. Posible da, zenbaki horiek gainditzea, baina muga hortan moztuko da, bai? Eta lehen esan dugun bezala, esperientzia espezifiko atal hontan sartuko litzeke Eusko Jaurlaritzan menpeko ikastetxe publikotako lan esperientzia. Hau da, ni Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailen mendeko ikastetxe publikotan nahi bali manaiz lanen, lehenengo zenbauko zait, esperientzia orokorren atalen, edozein administrazioetako atalen, eta berriz espezifikon. Bai bitan puntuak eta desberdina izango dela, baten daukeu 0,033 eta besten 0,166. Baino, bi aldiz zenbauko zait lan esperientzioi. Eta hemen gehienez 50 puntu lor ditzazke. Bestelako natalen sartuta, hemen gehienez lortuko ditugu 40 puntu, eta dauzke 3 azpiatal.
batetik kontutan hartuko da LEP bat gaindituta daukeun edo ez, bestetik hezkuntza laguntzako espezialistan zerrendetan gauden edo ez, eta azkenik formakuntza hartuko zaigu kontutan. Lehenengo atala izango litzeke LEP bat gaindituta daukeun edo ez. Hau da, 2002tik ona deitudan edozein lan eskaintza publikoko prozesu baten prozesu bat gainditu izana 7 puntukin. Hau da, 2002ko edo 2007ko LEPa gaindituta baldin badauket, 7 puntu emango zaizkit. Zerrendatan egotea, bi azpi ataletan banatzen da, bai? Batetik, zerrendatan egote hutsak 5 puntu emango dizkit, eta bestetik, azken 5 urtetako birbaremazio prozesutako baten zerbait baremau baldin badet, 25 puntu emango zaizkit. Osa, batetik dauket zerrendatan egotea 5 puntu, eta bestetik, azkeneko 5 urtetako birbaremazio prozesu baten baremau izana 25 puntukin. Eta bukatzeko formakuntza. Formakuntzan atalen baita 2 atal desberdin ditugu, bale? Batetik izango dugu kategorien sartzeko alegatzen ez dien titulazioak, eta bestetik ikastaro. Formakuntza atalen gehienez 3 puntu lortuko ditugu, bale? Orduan kontutan izan. Barematzeko puntuazio maksimoa gainditzen baldin badeu, puntuazio maksimo hortan moztu ingo zaigu, bai? Formakuntzan gehienez 3 puntu lortu baldin baditzazket, eta ateratzen baditut 5, 3 moztuko da, bale? Ba, esan dakoa, kategorian sartzeko baldintza bezala alegatzen ez dien titulok. Adibidez, hezkuntza laguntzako espezialistan kasun, nina sartuta zerrenda hortan, gizarte integrazioko goi mailako teknikari titulukin. Hoi, baldintza bat nola dan zerrenda hauetan egoteko eta prozesu honetan parte hartzeko, titulu horrek ez dit zenbauko. Baina, titulu hortaz aparte, beste ikasketa batzuk baldin badituk, adibidez, magisteritza LH-koa, edo beste, gradu bat, diplomatura bat, bai, titulu hori edenak estra batzuk ematen jungo zaizkit. Kasu honetan gehienez 3 puntu lortu daizkeu, eta titulu bakoitzeko puntu eta erdi eman zaigu. Hau da, 2 titulu izan daia, 3ko mugan jarriko gineke eta nahikoa izango litzeke. Eta hor zehazten da, ze titulu hartuko dien kontutan. Lanbide heziketako goi mailako titulua, diplomatura, ingenieritza teknikoa, bai, hor zehaztuta daude horienak. Esan bezala, formakuntzan, aparteko tituloz gain, baita dauku ikastaro edo formakuntza, etengabeko prestakuntza atala, bale? Hemen gehienez lortu ditzazkeu 2 puntu, eta dau zehaztuta ordu tarteka. Nik ikastaro batin badet, behitu beharko dut ikastaro horrek zenbat ordu iraun ditun, eta horren arabera puntuazio bat lortuko dut. Nik indeten ikastaroa 10 eta 30 ordu bitartekoa baldin bada, emango zait 0,50 puntu. Nik indeten ikastaro bat 31 eta 80 ordu bitartekoa baldin bada, emango zaizkit puntu bat. Eta azkena, 81 ordutik gorakoa baldin bada, emango zait 2 puntu. Hemen berdin, posible da norbaitek formakuntza edo ikastaro pila bat izatea, eta 2 puntuko muga gainditzea, bai? Pentsa, ateratzen ditutela 5 puntu. Berdin do, atal hontan gehienez 2 puntu lor daitezke, orduan, maksimo lortuko nuke, 2 puntu, eta listo, bale? Gero horbeko taula hoi sartu deu, euskararen ezagutza atala, baino hau ez da beti kontutan hartuko, bai? Euskararen ezagutza hartuko da kontutan, soilik perfili gabeko lanpostu bat hartu nahi baldin badet. Ni perfilik ez dauken lanpostu bat hartu nahi badet, orduan behidatuko da, nik euskara ezagutzak dituten edo ez, eta, segun ze ikasketa dituten euskarai dagokionez, puntuazio estra bat bezala emango zait. Bai, imaginau ditutela, 100 puntu maksimo dauket, eta justo nahi dut perfili gabeko lanpostu bat. Hor behituko zait, badituten ezagutza horiek edo ez. Jo dezagun dauketela C bat, euskerako C bata. Orduan emango zaizkit 11 puntu. Orduan nik lanpostu horta optauko nuke, aukera izango nuke, 100 lengok gehi 11 C batagatik, 111 puntukin jarriko nitzekenik lanpostu hortako, perfili gabeko lanpostu hortako. Bale? Orduan, beko taula hori da bakarrik, perfili gabeko lanpostu bat aukeratzeako garaien kontutan hartuko dana. Eta, hori da, gehienez 11 puntu atera lortu daizke, eta 2 ataletan banatzen da. C bat eta C2 mailan baliokidea baldin badauket, 11 puntu.
eta B1 edo B2 mailan baliokide baldin baditut, 6 puntu. Bale? Eta guain ikusiko dezuen bezala, hor aurreago datoz azalpen gehiago, baina hau dau erderazko azalpenak die, bai, daukezue PowerPointa bi hizkuntzatan, guk azalpen euskeraz eman dugu, baina hor daukezue PowerPoint berdine, erderaz, norbaitek behar izango bal, bale? Bueno, espero ondo azaldu izana, eta betikoa, zorte ondenoi.